Bueno, beste ariketa bat, laburketa metodoa zaiteko. Eunda mairu garren olerdeko sortzigarren ariketa. Hemen sei ekuazio sistema ditugu. Lehenengo honetan, ja agertzen dira, iak kopuru baraina eta sinuz kontrakoak, orduan, ba, azten gara batzen ja. Beraz, bi x berdin bi, hau da, x berdin bat. Xa, bat bada, bueno, hemen, konjodinaz ni, bueno, mipigu, bat gehi berdin 0, hemen horrezuta, beraz, i berdin minus bat, eta soluzio izango da. X berdin bat, i minus bat. Vale? Aurrera. B. Sistema honetan, berriro, agertzen dira iak, ba, modu egokian desagertarazteko batzen direnean, orrun 6 gehi 6, 3 gehi 3, 6x berdin minus 6, hau da, x berdin minus bat. Kisa minus bat bada, hemen sartzen dugu, do bestian berdin da, eh? 3 biter minus bat minus 3, ken i berdin 0, hau da, i, bestaldera pasata, i berdin minus 3. Soluzioa, i berdin minus bat, i berdin minus 3. C, ikusten duzen ez, lehenengoak izan dira oso horrezak. C, kasunetan, modu errez baten lortuko genuke. Edo, x-ak desagertaraztea, bider minus bi bidertuz bigarrena, edo, i-ak desagertaraztea, bider iru bidertuz. Zenbaki negatibokin, sarri, hanka sartzen ditugunez, pentsatu hori, ba, aukera bietatik, zein aukeratu? Ba, zehetsik ez positiboaz bidertzenko duguna, ez? Bider iru bidertzea. Beraz, geratzen da goikua kopiatu, bai? Lau ekizken irui berdin bi, eta bekua bider iru eginez, iru bider bi eki zei ekiz, iru bider i, iru i, eta iru bider minus lau, minus ama bi. Batzutan, ekiz eta iak bidertzen ditugu, baina gero gai librea, amengo dagoena, astutzen zaigu bidertzea, kontuz horreaz. Batu, amarrekiz, hau desagertzen dira, berdin minus amar, hau da, ekiz berdin minus bat. Torein, minus bataren balio hartu eta ekuazio batean sartu, goikua edo bekua, kasu honetan gero i errezago askatzen denez hemen, ba hemen sartu, bi bider minus bat gehi i berdin minus lau, oda minus bi gehi i berdin minus lau, i izango da minus lau gehi bi, oda minus bi. Bera, soluzioa, x berdin minus bat, i berdin minus bi. Venga, D. Zalo kabiadura, Ba, deren kasuan, bueno, ditugu bi aukera. Edo goikua bider minus iru, eta lan ekiza desagertuko dira, edo bekua bider bi, eta don ia desagertuko dira. Bueno, pentsatu dugun, nik pentsatu duten ez errezago dela beti positiboaz bidertzea, holan ikurrarekin ez duzu arazorik izango, ba, gomendatzen dut hori. Beraz, goikua x gehi bi berdin bat ipini, eta hau bider bi, 6x, ken bi i, berdin amalau. Batu, iak desagertzen dira, x gehi 6x 7x, bat gehi amalau, amabost. X berdin amabost zazpiren. Olako bat azteketa batean agertzen bada, hasiko sarieia gehien okoño, hemen, igual konfondi naz, hasiko naz begiratzen, bueno, ikusten duzunez, batzutan urtetan dira olako zatikiak. Orain, x-a, lehenengo ekuazioan adibidez ordeztu, da amabost zazpiren gehi bi berdin bat. Amabost zazpiren bestaldera pasa, kentzen, bi i berdin zazpirenak egin, zazpiken amabost zati zazpi, emekate egin ez hemen, oda, minus sortzi zazpiren, oin arte, egin izan duguna beti, hemen bertan ja, bider zazpi bidertu dana, eta gero kalkulatui. Bueno, ni uste sobeto hongo zan hori, baina batzuk, enpeinatuko zarie, hemen emekate egiten, bueno, ikusteko, ez? Horren, minus sortzi zazpiren, dala bi i. Beraz, i izango da honen erdia, hau, zati bi. Minus sortzi, zati bi, minus lau. Bi zati bat, hau da, minus sortzi bider bat goian eta bi bider zazpi behian, minus sortzi eta bia simplifikatu ingo ziren, minus lau zazpiren. Beraz, soluzioa, x amabo zazpiren, i minus lau zazpiren. E, bueno, kasu honetan, berriro, goikua bider minus iru bidertzen badugu, x-ak desagertzen dira, baina goikua bider bi bidertzen badugu, i-ak desagertzen dira. Ba, ni berriro bider bi egin tot.
bi x kentzei berdin bi gertzen da lehenengoa, eta bigarna berdin. Iru x gehi zei berdin bi, batuta hau bia desagatzen dira, eta da bost x berdin lau, x bost la orden. Bueno, berri osatiki. Horain, bost la orden, hemen sartu, x-aren ordez, bost la orden ken irui berdin bat, hau da bost la orden ken irui berdin bat, minus irui berdin bat ken bost la orden, bata da bost bosten, parkatu bost la orden denbora guztian, lau bosten, parkatu, eh? Bat ken lau bosten, bost ken lau zati bost, da bat bosten, hemen, emekate eginez, eta minus iru zatitzen pasa. Dana zati minus iru egiten dugu. Ba, i berdin bat bosten zati minus iru. Minus iru zati bat, da, bat bider bat goian bat, eta bost bider minus iru, minus bama bost. Gogoratu, zatiki batean, minusak ez dira ipintzen inoiz behian. Hala, eh? Baina, asko sobeto dauz, edo goian, edo erdian. Beraz, kasunetan, minus bat ama bosten. Beraz, soluzioa, x berdin lau bosten, i berdin minus bat ama bosten. Eta amaitzeko, azkena. Uituko eta upitzatu. Epa, komodinaz, parkatu. Buen. kasu honetan daukagu. Sistema honetan, x-ak edo ia desagertarazteko kasu bietan zenbaki negatibo bateaz bidetu beharko genuke. Bueno, ba, x-a desagertarazoko duz, bider minus iru eginez. Bera, eskatzen da, iru x gehi bi berdin iru, eta minus iru x, minus iru i, eta hause bider minus iru, minus hogeta bat zeiren. Hemen, simplifikatuko genuke, donik simplifikatuko eman. Minus zazpi biren ipinita. Baina, itxiko tolanik, ba, zeueke eta genik, normalean ez duzuen ez egiten, ba, ikusteko zer gertatuko zen. Vale? Iru x ken iru x desagertzen da, bi i ken iru i minus i, minus i berdin hau, batuketa, egin behar dugu, iru minus hogeta bat zeiren gehi iru, hau da, zeiren arkipinite ama sortzi zeiren hemen, minus hogeta bat gehi ama sortzi zeiren dira, minus iru zeiren. Simplifikatuk zuen hemen, da, minus bat biren, minus i, minus bat biren bada, i, bat biren. I bat biren bada, etorri ona, behian, bai? Eta kalkulatuko du, x gehi bat biren, berdin, zazpi zeiren. Hau da, x da zazpi zeiren, ken bat biren. Zeiren akipinita, da, ken iru zeiren hemen. Beraz, zazpi ken iru, lau zeiren. Simplifikatuta, bieren. Beraz, soluzioa, soluzioa da x bi eren i bat biren.